Toyotan sartu zen, aginte txiki bat sakatu eta garajeko ateak gora egin zuen bere aurrean. Zenbat elektrizitate xurgatuko ote du horrelako ate batek irekitzean. Azken boladan estilo horretako galderak bururatzen zitzaizkien. Autoaren barruan lorategira atera eta atzean garajea ixten entzun zuen. Aspaldi mozten etzen soropila ezker eskuin. Belarren artean landare arroz batzuk ere azten hasiak ziren. Garai batean pertsiar alfombra zirudien belardia ukitu basatia hartzen hasia zen. Beste aginte bat hartu zuen. Lorategi inguruko esiko atea irekitzekoa. Asperen eginez, kafeak egun berriari ekiteko lagundu ziezaion desiratu zuen. Urkok esiko atea zabaltzen ikusi zuen. Alboan zituen prismatiko txiki batzuk hartu, eta irteten ari zen autozuriaren gidariaren gana zuzendu zituen. Emakume bat, haren aurpegia alboan zuen argazkikoarekin alderatu zuen. Irudi bezala, Karmele zen. Prismatikoak ondoko eserlekuan utzi, kontaktuko giltza biratu, eta atzetik itatzen hasi zen. Ezin zuen Toyota hura inola ere bistatik galdu.